Barrika, ekainaren 23ko iluntzea. San Juan bezpera da, jaietako egun handia eta zer esanik ez. Ezin falta udako solstizioari agur egiteko ohiko zutea. Herri guztietan pizten dute sua gau honetan, baina barrikakoak badauka berezitasun handi bat. Gure arbasorik zaharrenek historia aurrean erabiltzen zuten metodo berdinaz sortzen dute sua bertan. Jakin badakigu, orain 1,5 milioi urte gizakiek sua erabiltzen zutela, baina eurek sortu barik. Orain 400.000 urte berriz, Europako biztanleak gai ziren sua pizteko, froga arkeologikoek erakusten dutenez. Historian modu asko erabili izan dira sua egiteko. Arribi elkarren aurka jotzea da zaharrena, eta horixe erabili zuten Mari Carmen Salasek eta Hector Martínez gazteak barrikan. Silex zati batez burdin oxidoa daukan harri bat jota, txinparta bat sortzea da lehenengo pausoa. Txinparta hori txingar bihurtu beharra dago, Fomes fomentarius izeneko perretxiko mota berezia erabilita. Hori da lanik zailena. Batetik, harriak angelu jakinagaz jo beharra dagoelako. Bestetik, txinparta perretxikotik distantzia egokira sortu behar delako. Ez dago teknika hori menperatzen duen jende askorik, Iñaki Libano adituak azaldu digunez. Behin txingarra edukita, lastoagaz eta karduagaz benetako sua piztea da azken zeregina. 7-8 minutu iraundu prozesu osoak. Hortik aurrera, urteko gaurik magikoenaz gozatzea besterik ez da geratzen.